Eskerrik asko. Bueno, sentitzen dut, badakit barre egitea oso importantea dela, baina hezkuntza ere oso importantea da, eta pandemia madarikatu hau dela eta eskolak itxita daude. Ikasleak oso txarto pasatzen ari dira, eta nik pentsatzen nuen ETBek aukera bat eskaini behar ziela, eta horregatik gaur ez dut monologo bat egingo, klase bat, emango dut online. Selektibitate frogarako historia azterketa laguntzen, prestatzen lagunduko dizuet. 8. gaia, Orreagako gatazka. Eta ondo memorizatzeko urrenkera alfabetikoz kontatuko dut. Truko mnemotekniko bat. Venga, papera eta boligrafoa prest dakazen, eskamotilak. Venga, hasiko gara. Lagunduko didazu letrekin? Bai. Venga, nahi duzunean. 1, 2, 3. Aezkoako alderdi aldapatxuan ardiak arrausiga. Alabaina, arbolen artean almorabideen aurka altzaturiko armada agertzen ari agudo. Adin askoko armagizon ausart animoso armadura zapaindurikoak. Bitartean, Bailarako baserritarrak bakean batere barruntatu barik basoko bidezketan baturiko burdineria burrun batzua. Baserritarra baketsua, beti, baina borrokalaria bere bilaukeriaz begiramendu barik borrokatzen baldin badiote. Ditxa, dida desagertu da denbora desenterako doljorrek dardo distiratsuak deskargatu dituztelako doakabe desarmatuenera. Dolumina, deskiterako deialdi desesperatua, daukaguna defenda dezagon! Ez eukien edonolako erronka, euren etxaia Europako emperadorea. Ezkerrean erroldan ezpata ezagunaren eramalea. Euskaldunak erromes eskaleak erdipurdiko erremientekin, estrategia erabakieben, erretaguardiaren esperoan eskutatu enboskada egiteko. Faenako funtzio faktiko fundamentalak funtsaturik, ferrak funditu, fusteko fusilak fabrikatzeko, fortunatuenek fundamentuz fornikatu, fortunagebek familiakoak formalismoz ferekatu, fite frankoen gana. Gailurrenak indoazen gaizkiliak garaitu guran. Gudaloste galoa genekuzan, gudagizon gazte galai gihartsuak. Gezirik gabe gerrara goaz genioen, galdurik gaude. Gainbe egoazela gure gudaburuaren garrasia. Galdi! Gainbegiratu genuen, gudaloste galoaren gibelari gaizki gordea generitzen. Artu aitzak erkideo karrikatu, honen bestez aziguen iritar arroaien ondamendia. Hemen gonekan kautxia, horkorrek ezurrak ondaturik hango artisteriak hartuta, ekatombea. Ibañetako ibari junean, ikuspegi ikaragarria infernua irudi. Iparrekoak ibilera izuaz, inora itxuan iesi, irabazleek izugarrizko irrintziak iraultza iragartzeko. Jakaz jantzitako generalak, jipoia jasota Juan Jaguz jaizten, jarraian jaikitako jende jatorra jazarpena jarraitzen. Karlomagnoren kapitainak ikilduta, kontrarioen kaskatekoeko askoen kontra kolpaturik. Karlomagno koitadoa kabreatuta, kornetari kantua konkretatuz karrasika, Kristauok, kanporakorrika, kakapirrika! Lintxabenduaz libratzeko lainopean lasterka lapurdiko lautadarantz, lantzean latinezko lantu lasgarriak libratuz, lekuko laborarientzat landak libre lagata. Lurpeko leizetan lotuko lirateke lasai, larritasunaren larritasunaz. Menditarrak, mendia menderatzean mutu. Militar maltzur miserableak mugatik mudatuta, materia gabetuta, miraria, misterio metafisikoa, mendebaldeko mandatari mitikoa menderatuta. Nonbait, nazio nagusiko nobleak nomada Nafarroan nekearen nekeaz nahazmenduan nora ezean negargarria. Ohartu ondo horreadan organizaturiko oldarketa. Olioak oliartu ezkero, odolezko ordaina. Oroitu, okupatzekotan, oea okupatu, osaba. Parisen palazioko poetek pasadizuaren poemak prestatu, patroiaren partaidetza pirrikoa pompas pustuz, partisanoen protagonismoa pobretuz, propaganda politiko penagarria.
Simetrikoki sorlekukok sarraskiaren sentimentu subjetiboegia, seguru aski. Sarkina saturizatuz, subirotasunaren simboloa sortuz, susmo sabiniano samarra. Tira, transpiriniarrentzat turkoek dramaturiko traizioa, trauma tragiko eta trago tragetxa. Tokiko tribuarentzat trukean taldaleraren tradizioaren tontorra. Urtez urte urak urtuko urraduraren ubeldura. Udaberriari uda urratxez urratz ustartuko. Urrik almenduaren unea, ultramontanismoak usteko unea. Zenbat zauri, zenbat zartada zerupean. Zera, zetarainoko zerrenda zinez zaila zen. Zauriak zabaltzekotan zakarrontzira zuzenean. Zuzentzekotan zoragarria ziteken. Zera, zergatik zaudete ziploz oso. Zuen zorion zaparraren zain, zuen zerbitzaria.